Kaixo, zer moduz? Hau ideatelaz da. Ni Alasne joan iznaiz eta Iruñeko mankomunitateak antolatzen duen kosetelaz guneko begiralea naiz. Kosetelaz gunea Berriozarko Traperos de Mausen egoitza batean dago. Vale. Gaur egingo dugun teknika fuxiko da. Bai? Hau eta hau. Hau da gaur egingo dugun teknika. Fuxiko teknika egin daiteke edozein materialarekin. Bai, etxean dauzkagun gauza zaharrekin, arropa zaharrak, izarak, beste lan batzuetatik soberan geratzen zaizkigun pusketa hoiek, normalean botatzen ditugun pusketa hoiek, edozein gauza erabili dezakegu. Bueno, hasiko gara? Venga. Vale, hauek dira erabiliko ditugun materialak. Alde batetik, oiala, esan dizuedan bezala erabili aldugula edozein gauza, artaziak, aria, orratza, oiala markatzeko etxean daukagun edozein gauza, hauek dira klariona eta oiala handako arkatza, baina izan daiteke edozein arkatz edo boligrafo kasuko batean. Hau da, beharko genuke ere konpas bat, edo etxean dauzkagu edozein gauza zirkularra. Bai, hau da, oiala markatzeko. Hemen daukate edalontzi bat, eta hemen taza bat, bai? Horixe da. Bale, egingo dugun lehenengo gauza izango da oiala markatu eta moztu. Hartuko dugu edalontzia, nik aukeratu dut edalontzi hau pixka bat handiagoa delako, eta zuek ongi ikusteko egiten ari naizen lana. Orduan jarriko dugu edalontzia, markatuko dugu, bueltan, eta moztuko dugu. Moztuko ditugu behar ditugun pieza guztiak. Nik aukeratu dudan lanerako beharko genuke 8 borobil kolore batekoak eta beste bat beste kolore batekoa. Baina zuek aukeratu. Bai, zuek erabaki alduzue ze forma eman, ze marrazkia egin eta hori. Holako zerbait egiteko izango litzateke 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kolore batekoak eta beste bat beste kolore batekoa. Vale. Behin borobil batzuk moztu ditugula, josten hasiko gara. Fusikoa josteko bi forma desberdin daude. Bai? Bat da. Moztu eta zuzenean josi hemen ingurutik eta beste bat da dobladilloarekin. Biak erakutsiko dizkizuet zuek aukeratzeko gehien gustatzen zaizuena. Orain egingo dut sinpleena. Dobladillori gabe. Hau oso polita eta erreza da aurrekin egiteko. Bai, hartuko dugu borobila eta atzeko partetik hasiko gara josten. Sartuko dugu orratza eta joango gara agora eta bera hilban moduko bat egiten justo oialaren bukaeran. Ertzertzean. Bai, oialetik atera gabe, baino nahiko kanpoan. Gogara, tipitapa, gora eta bera. Aterako baria. Egin behar dugu hilban moduko bat, ez? Egero, aria pasatu behar dugu eta fruntzea egin behar diogu. Bai, bildu behar dugu oial guztia. Begira, ailegatu gara beste aldera, korratza atera, bueno, aterako dugu kanpora, bilduko dugu oiala hemen, eta orain erakutsiko dizuet, eh? Bale, ba. Hau geratuko zitzaigun, hola. Ados, orain egin behar duguna da lana ongi lotu. Orduan,
Hartuko dugu orratza eta sartuko dugu erdian geratu zaigun zulotxotik. Sartuko dugu beste aldera, berriro sartu, aurrera ekarri, berriro sartu, atzera eraman, eta hemen egingo dugu lana itxi. Bat eta bi. Oso. Eta haria moztu. Vale, hemen izango genuke dobladillo hori gabe fusikoa. Eta orain egingo dugu dobladilloarekin. Hartuko diogu dobladillo txiki bat, oso txikia, eh? Ara. Sartuko dugu orratza hemendik eta kanpora. Vale, eta joango gara dolesten eta josten. Gogoratu izan behar dela hilban moduko bat gero aria ongi pasatzeko. Eta erdian oihal guztia bildu ahal izateko loretxo hori osatuz. Joango gara geldi geldi. Dobladilloa egiten eta josten. Bueltan bueltan josiko dugu borobil osoa. Vale, behin dena lotuta, dena josita, dietu dugu aritik eta geratu zaigu ongi itxita. Dobladilloa egiten denean, normalean erdiko zirkulo hau, erdiko zulo hau, geratzen da pixka bat irekiago. Kontuan hartu behar dugu, dolestu diogula zatitxo bat alde guztietatik eta hau geratzen dela pixka bat lodiago. Horregatik ez da hain ongi izten. Bai, hau izten da gehiago eta hau pixka bat gutxiago. Baina kasu hontan, oiala oso fina denez, nahiko ongi itxi da. Egiten baldin badugu oial lodiago batekin, esate baterako praka bakeroak edo, ba, geratuko zaigu irekiago. Hauek dira, hau da praka zar bat, bai, praka batekin egin dut. Orduan hau lodiagoa denez, hemengoa handiagoa geratuko zaigu. Baina polita geratzen da. Kasu honetan ez da hainbeste nabaritzen, baina bakero normal batekin ikusiko litzateke hau barrukoa baino asko silunago. Orduan egingo zuen kontraste eta segun zertarako nahi dugun polita geratu daiteke. Hau irekita eta bi koloretan. Ongi da, itxi dugu eta orain egingo dugu bestearekin bezala. Erdiko zulotik sartu, aria pasatu, berriro gora, berriro bera, eta hemen puntada pare bat emango dizkiogu. Bale, itxiko dugu, moztu, hemen dazkagu bi loretxo. Eta orain hasiko gara loretxoak haien artean lotzen. Vale. Hartuko ditugu biak, usiko parea dazkagu. Jarriko dugu aurpegia eta aurpegia eta hasiko gara lotzen. Hartuko dugu hemen ertz batean, hartuko dugu puntada txiki bat goian eta beste txiki bat txabean eta ez beste txiki bat goian. Bat, eta egingo ditugu puntada batzuk, zentimetro erdi bat edo zentimetro bat josita. Ez ditugu puntada guztiak emango leku berean. Egingo dugu joskura bat, hori, ba, zentimetro erdi bat, zentimetro bat, egiten ari garen tamainaren arabera. Itxiko dugu, moztu, eta lehenengo bi borobilak josita dazkagu. Eta joango gara bata bestearen ondoan josten. Oso ongi. Joan gara josten ilaraka. Bai? Nik aukeratu dudan diseinua egiteko. Orduan, nire diseinuan aukeratu dut egitea inguru guztia beltza eta erdikoa urdina. Orduan egingo duguna da hiru beltz erdikoan. Beltza urdina beltza eta hiru beltz.
Behin hiru tira hoiek lotuta dazkagula, bai? Hasiko gara hauek lotzen. Lehenengo hartuko dugu goiko tira eta erdiko tirarekin lotuko dugu. Aurpegia aurpegiarekin jarri eta hasiko gara. Hemen egingo dugu lehen egin dugun bezala zentimetro erdi bat edo zentimetro bat josi. Tikitiki, hemen ere bai eta hemen ere bai. Eta hau geratuko litzateke honekin lotuta. Behin hau eta hau lotuta dazkagula, egingo duguna da bekoa erdikoari lotu. Eta hartuko genuke eta jasiko genuketaka, hemen, hemen eta hemen. Eta geratuko litzateke laukia posita. Eta hau xe da gaurko lana. Bale, ba, hau izan da gaurko lana, bai, fusiko lana. Gogoratu lan hau oso oso polita dela egiteko etxean, edozein adina, aurrekin ere egin daiteke, pazientzia pixka batekin, egin dezakegula edozein oialakin, erabili aldugula etxean dazkagun oial zati txiki hoiek, beste lan batzuetatik soberan geratu zaizkigun zatitxoak, etxean dazkagun arropa zarrekin, edo izarak, edo dena delakoa, bai? Eta gogoratu nahi dizuet, teknika hau da sare bat sortzea, bai? Loretxo hoiekin sare bat sortzea. Orduan, gaur egin dugu alako lauki txikia, baina egin dezakezue manta bat, lehen esan dizuetana, bai? Manta bat, alfombra bat, edo dena sare bat egin sortu eta gero sare horrekin egin dezakegu nahi duguna. Txaleko bat, bolsa bat, nahi dugun guztia sortu aldugu honekin. Bale? Ba, anima zaitezte! Eskerrik asko!